Han bombak jausten hasi ziren. Hegazkinen durundotxa entzuten nuen, bombadak. Hango leherketen aire bero-beroa heltzen zitzaidan. Nik otoitz egin gura nuen. Elizan doktrinan esaten ziguten, hiltzeko arriskuan egonezkero otoitz egin behar zela. Orduan onaino ailegatu ginen, eta babestu eta txorraburun geratu ginen bombardaketa igaro arte. Hortixek ikusi genuen dena. Abioiek handi bertatik ikusten zazelan, bakatzen ziren da zelan, buelti mute ben. Da egon zen pobre bat edo, horrek ganorabakoak esaten dizenak. Da zizen igoten, da abioi etorri zen, da insultetan ipini zen pilotoari. Baina insulta, bera zelan insultu, da pilotoa iban abioiegaz. Holan, beti izaten dute. Haren gafa nik ikusi nabezan, Haren pilotoan gafa nik ikusi nabezan. Dareri Andrieri, ta-ta-ta-ta-ta-ta, antxe. Lehenengo eskuadrilak hurbilketa maniobra guztiak egin zituen. Haizearen abiadura kontuan hartuta eta abar. Bigarrenak ezin izan zuen, leherketen ondoren zubiaren inguru guztiak etan zegoelako. Beraz, kearen gainera bota zituen bombak. Eta hirugarrenak, eta hau von Kraftek berak kontatu zidan, berdin egin zuen. Kea eta sua baino ez zuten ikusten, eta gainera bota zituzten bombak. Garaiera basuko hegaldiak egiten zituzten herriko inguruetarantz, soroetan zehar babes bila zijoazenak metrailatzeko. Egiteko moduagatik, eragindako hondamendiagatik eta aukeratutako helburuagatik, Gernikak ez du parekorik izan inoiz historia militarrean. Gernika ez zen helburu militarra. Badirudi, bombardaketaren helburua zibilen morala apurtzea zela, eta Euskal Herriaren bihotza hondatzea. Bombaketarien taktika interesgarria izango da agian zientzia militar berriaren ikasleentzat. Lehenengo, hegazkin multzo txikiek bomba astunak eta eskuko granadak jaurti zituzten, lehenengo auzo bati eta gero beste bati erasoz ordenan. Gero, eiza hegazkinak hurbildu ziren hegaldi basuan babeslekuetatik irten zirenak metrailatzeko. Halako babesleku batzuk agerian zeuden, tona erdiko bombek 8 metrorainoko zuloak egiten baitituzte. Iesi zijoazen asko bertan hil zituzten. Azokara eramandako hartalde bat ere zeharo akabatu zuten. Badirudi honen helburua jendea berriro lurpeko babeslekuetara bultzatzea zela. Izan ere, gero 12 bombaketari agertu eta bomba astunak eta su-eragileak bota zituzten hondarren gainera. Herri ireki honen bombardaketa prozesua logikoa izan zen edozein modutan. Lehenengo eskuko granadak eta bomba astunak jendea uxatzeko. Gero metrailatzea lurpeko babeslekuetan sartzeko. Eta gero bomba astunak eta su-eragileak etxeak bota eta biktimen gainean dena erretzeko. La prensa judía y masónica del mundo y las hipócritas plañideras de Valencia rasgaron sus vestiduras ante caudillo
cuyo nombre limpio como nuestro cielo pretendieron manchar con la baba de su información calumniosa. La cámara fotográfica que no sabe mentir dice bien claro que tanta y tamaña destrucción no fue sino obra de incendiarios y dinamiteros. Aujourd'hui, Guernica n'est plus qu'un amas de ruines. Vision tragique qui nous rappelle celle des villages de la Meuse après les combats qui se livrèrent autour de Verdun. Das sind die Ruinen der altspanischen Stadt Guernica. Wenige Stunden nachdem die bolschewistischen Mordbrenner von den nationalen Truppen vertrieben worden waren. Die jüdische Lügenpresse behauptete, deutsche Flugzeuge hätten die Stadt bombardiert. Jedoch musste die internationale Weltpresse diese Meldung sehr bald als Pressemanöver der Bolschewisten brandmarken, welche selbst die gesamte Stadt beim Verlassen Haus für Haus niedergebrannt hatten. Armadakoak sartu zirenean, generalisimo Frankorenak, beronek irratian esan zuenez, Gernikako herria guztiz zerreta eta arrotuta aurkitu omen zuten. Bere esanetan gorri separatistek erraustu omen zuten, baina egia besterik da. Eta horren lekuko hemen dago neu, bombardaketa osoa ikusi nuen da. Gernikan zera gertatu zen. Atzerriko kazetari bat zegoela nazioarteko gatazka baten berri ematen. Nazionalek gezurrak zabaldu zituzten eurek errurik ez zeukatela erakusteko. Horrexek zentratu zuen nolabait gerra zibilaren inguruko propaganda gerra. Ura izan ere mundu gerra zen nolabait, eta hortxe agertzen zen moduren batean Europa bitan nola zatitu zen. Europa bakarrik ez, mundu osoa une hartan. Ez da harritzekoa Gernika bapatean halako simbolo handi bilakatzea. Eta Picassok bere margo famatua egin baino lehenago. Ederto ikasi genuen, eta gerora kontuan izan genuen denok. Eta orain ere bai. Gerrak heriotza eta samina baino ez dakar. Horrexegatik daramagu hainbeste urte gerrarik gabe.